Nera aitona jaio zen amezketan, eskondu, eta umeak nera aita eta txikia zianian, urte bat bi, etorri ziren Urnieta. Urnietan herreroteiko lanak egiten zuten, bai behiak perratu, basarriko tresna guzti konpondu, katiak, atxurrak danetatik. Eta 41 urtetik onuntza, ja aizkora bakarrik egiten dugu. Kaixo, Enrique. Egunon. Ze, bai? Prepatu aldizkiazu kirtenak. Bueno, ordun pasako naiz geho. Bai, gero arte. Agur. Oan ingo deuna da leitza jungo gea, Nafarroko herri txiki bat da, Enrikena. Enrike 80 urte dazka, eta kirtenak iteizkit. Berak eskuz egiten ditu, azkenekoa da. Bueno, badago jende gehiago egiten duna, bat edo bi, baina Enrikek askora kirtenak asko egiten dizkit. Ez dakit noiz arte. Beak oso gustora itzen da, kapritxoz ez du egiten beharra daukalako. Beak usten du nian, segurazki, ba, kopiadoran egin beharko dira kirtenak, ez orain bezala. Asi, ez dira berdinak izango, ez dira igual horren onak izango, bara bere xarmanta dauka eskuz egindako kirtena. Pagoa egiten du kirten guztiak. A ber, zesateik. Eso, berdin! Bueno, a ver. Zor dugu? Hemen txen ator, asko batekin. A ber, honik irten bat jartzei jozu. Bueno. Zuk luzerua eta badakizu, zer behar duen, eh? Ustezu, a ber. Vale. Vale, a ber, honentzako la begizulo honi, kirten bat. Vale? Vale. Bueno, ya. Vale, gero arte. Ingo, bai, gero arte ingo jot, bai, jarri gogu. Iskine jango azkiu, bueltan. Lehen, bazien beste hiru herrero bazien hemen. Dago zean, bai, beste bat. Zein doi, ezkioan ebaitea urnitakoak ebai, eta jagina. Honekin! Hola. Baina honekin zeu zein. Ta. Ba, ja. Aurratu deu. Hau nik usin berkoa. Aizkora bat egingo dugu, Euskal Aizkora.
ilargi haua, hau ez da hemen Euskal Herrian bakarrik erabiltzen da, hola umeste kurbakin, korputza hundikoa, iskinetan mia, eta berezia da. Honek bi puzketa dauzka, bat da burnia, eta geho sartuko dugu altzairua. Ez da edozein altzairu. Guk erabiltzen dugu, ba, F114 deitzen dana, eta, bueno, egingo duguna da, berotzen hasi. Sua sartuko dugu, eta biak batera, sartuko dugu sua. Noiz dakigu beroa dagoen edo ez, ba, denboan arabera. Badakizu gutxi arabera, egunero aritzera egiten, eta ja badakizu. Zen badenboa behar dan. Geo, txispak ere bai. Burnia erretzen azten balima edo altzairua txispa desberdina da. Orduan kontu zibili behar da, ez burnia ez altzairua erretzeko. Kontu handiakin. Hemen, basarritan eta holako lanetan gertatzen dana beti seme zaharrena. Kasuntan ni, dauzkat beste anai arreba dauzkat, baina ni baino gaztegoa, baina laguntzea beti eskulana behar da, errerotein, basarrin, eskulana. Eta eskulana normalien izatezan anai zaharrena. Nei tokatu zitzan, ba bueno, ba nei. Nik naizta eskolan ikasten egon, arratzaldetan edo larun batetan edo oporretan etortzen itzan tailerrea. Osea, hori normala zen. Aitana, laguntzea, edo, bueno, hemen, baina nintzen aitzen, gaztia txikila nintzanian hemen mailuakin, ez? Baina beti zegoen, hau garbitu, hua garbitu, beti lantxon bat beti egoten zen, Bueno. Lehenbizi, egingo duguna da, aizkoran, burua. Ikusi dugu, nola eman diogun kurba, iskinak mehetu egin ditugu, eta orain ja, egingo dugu berriro berotu, zeratik egin behar dugu gero okertu. Hemen aizkora egiten hasi aurretik izatezea laguntzailea. Osea, inorrezta azten errerotein aizkorak egiten, beti izaten da, bat asko dakina urteak, hau ez da ikasten eskolan, hau ikastea, eskola hau da, gure eskola, lania nahitzia. Orduan zuzea laguntzailea. Laguntzailea da, ba, beste lan batzuk itetuzu, hemen dago, ba, dakina egiten, eta zu igual zaude, ba, eskorak zorrosten, edo beste gauza egiten, da beak egiten dizu hau, entzun. Hoi da alarma da. Hoi, ez dago egin beharrik hemen inorri deitzeko, eta nahizta soinu asko izan, hau oso berezia da soinu hau. Horrek esan nahi du, deitu inden dizutela laneako, ba nintzan hori, laguntzailea. Hemen dagonak egiten du mailu txikitiakin, eta markatzen dio nun jo behar duen, nik jotzen diot, eta geho hor dagonak laguntzaileak porrakin, indar gehiokin jotzen du ni markatzen joten. Eta gehatzeko, ja, azkeneko golpia egiten dana da, ja, ematen diot hemen, eta geho, urrungoa hemen eman beharrian, hola egiten dut, eta hor dut behar badaki, ja azkeneko golpea dela. Hoi da, un poco el signo de los ruidos, esango genduke, eta herreroak asko funtzionatzen du, el signo de los ruidos, hoi oso zea da, baina, adibidez, nik el signo de los ruidos esango nuke, nik badakit, zua, aizea, kin, ba, asko, edo gutxi dagoen irikita, edo erretzen aidan edo ez. Bai? Zatik nik egin behar bali madut zehozer, egin behar detena da jetxi indarra. Ikatza ez dedin erre eta geho joaten naiz. Baina nik hori nola dakit, ba, soinuan, aizean soinuakin. Eta guaintenazak
berezik, bi belarrikin. Hau ez moitzeko, kate hau jarriko diogu. Hau ondo lotuta egon behar du. Bueno, ja prestatu dugu aizkoran burua izango dana. Bitartian barrun altzairua daukau berotzen, altzairua lorigua da, denbora gehiago behar du, eta guain ateako deu. Vale. Bueno, hau dau, altzairua, moztu dugu neurrin, eta guain. Egingo duguna, da, garbitu, vale? Altzairua ja, prestatua daukau, eta sartuko diogu azido boriko, txatarrakin aztuta, ondo heltzeko. Kaldatzeko, soldiatzeko, danian soldiatu behar du. Hemen daukagu burnia eta egingo dugu iriki. Ikatza oso importantea da. Eozein ikatzak ez du balio. Hau, harrikatza da, baina garbia. Harrikatza beti eukitzen du tartean harria, eskoria deitzen zaiona, beti egoten da. Orduan hori oso txarra da. Zergatik aizkora dana ez balima danian berdin berotzen, geho ez da kaldatzen. Honek igual iritsi behar da 1100, 1200, 1300 gradu txuri behar du. Hor kolorea ez da gorria, gorria ez da nahikoa, ja behar du txuri. Orduan, ez palimade gori egiten lehen esan detena, kaldatu gabe gehatuko zaigu. Arriskua da erretzekua, erretzea oso txarra da. Erretzen balima zaigu aizkora, altzairua gaizki. Baina, nik oain fijatuko naiz koloreakin, denborakin eta txispakin noiz dago nahiko bero. Altzairua erretzen, txispa horiek, ja badakigu ja nahiko ondo berotu dala. Vale, ikusi dugu ondo dagola, ezaigu moitu eta guain egingo duguna da berriro berotuko dugu, baina hortarako erramientak eskutan hotza egon behar du. Aizkora ja, forjatu dugu, forma eman diogu, hemen bi puzketa daude, adibidez, baina orain ikusi dugunez, aizkora deformatua dago, bai? Guain egingo dugu burua. Kontuz ibili behar da burua erregabe,
importantia oso da maleablia. Hau da egurrezko kirtena balitza, baina burnizkoa, bai? Egingo honek bi gauz egingo dugu. Burua, begia, deitze saiona, jarri kirtenian forma emango diogu, eta gio bestea xuxen egotea. Aizkora kirtenian jarri eta oker balimado, ba ez dugu ezer egin, eh? Bueno, egin dugu, ikusi dezute, eh? Nola dago deformatu xamarra. Bueno, ordu noain egingo duguna da. Pensa, berrogei urteotan, berrogei tamar aurretik, nera aitak, bueno, ba, aitua aizkorak egiten, ba, bueno, hil arte, hau zan bere lana. Bera esan behin jubilatu. Urteak bai, urteak jubilatu, baina lanean jarraitu du, zatik horregatik esate, eta hau gustoko gauza dela. Nik ez du pentsatzen behin, bai, ez dakit, hirurogeita bost urte dituzu, eta ja, utzin behazua aizkora egiten da naskatua, ez. Nik nire jubilazioa izango litzake hemen, laurogeita hamar urte arte, aizkorak egiten egotea, oi, oh, seinale ona izango litzake. Bueno, puf, osasuna daukatela, bizi naizela. Bueno, behi da, ja aizkora egin dugu, bi puzketa daude, adibidez, honeaino gutxi horabera izango litzake burnia eta altzairua. Hemen ikusten da, junta, altzairua nola dijoan, gutxitzen, gutxitzen, eta burnia ere bai, gutxitzen, gutxitzen, eta azkenian azero esaten den bezala, gutxea. Eta ja, aizkora eginda dago, guain hau utzi behar dugu bekixea oztutzen, ez da uretan sartu behar, altzairuak, pixkanaka, pixkanaka, altzairuk eta ez dira oztu behar azkan, mantxo, bale? Gioia, aizkora bukatu, eta guain forma emango diogu, zorroztu, eta templatu, eta pulitu, eta dana, bale? Aizkora, ja prepatuta dago, iskinak egin diogu, eta formare bai. Bale? Zorroztu dugu, ja mehetu dugu, hau, memia dago, eta guain pasako geha, ja hemengo marra guztik hau leuntzea, leundu behar dugu korputza. Berotu egindala aizkora, nola urdin dudan, baina guain templatu aurretik konbeni da hemengo marra guztik entzia. Guain ja egingo duguna da aizkora hau ja templatzeko modun dugu. Behin templatu ezkeo, ordun bai ez daukatela berotzeik. Ordun, guain ingo deuna da hartu eta templea eman.
nik entzuna dakat, lehengoko herreroak, ba, ez zutela inor onduan euki nahi, tenplatzeakoan. Esaten dute, atentzio handia behartzala, baina nik ustet ez dala horregatikan. Ezke hori sekretoa da, eta este, herreroak besteai ezioneak usten bere trukoak. Bueno, guain ingo dugu, aizkola tenplatu egingo dugu, eh? Ikusi zuen nola berotu deten, eta ingo dutena da, zentimetro pareatola oztu egingo, eh? Danian, danian berdin berotu, danian berdin oztu. Oso zaila izaten da, borobilokin, baina, bueno, orain, ingo dut garbitu, eh? Arri bat da, hau, garbitzeko, ikusteko da, eh? Koloreak nola etortzen diran, bai? Hau hain hotz-hotza dago hortxa, baina atzetikan beroa dator. Ikusiko zute kolorea nola etortzen dan, pixkanaka begira, hemen ja lehenago etorri da. Eh? Lehenago, ordun hemen oztu egin behar dugu. Ez dein aurrea joan, bestela urdina joaten balimada biunegi gehatuko zaigu. Hau ja da, hor tabla daukazue, ja irureun, ja pasata. Hemen oandikan ez da irureunea iritsi, hor egongo da, 250 inguru hortan, eh? Ikusi zue. Eh? Hau oso importantea da, jakiteko. Hau oso zaila da ikusten. Nik moitzen dut aizkora, pixkat ikusteko, beiz? Hemen ja etortzen da, eta ja ikusi dut ja danian, eta guain egingo dut oztu. Eh? Aizkorak egon behar du hor. Ni badakit hor ze berotasuna daukan eta ze gortasuna daukan. Ez da bakarrik hemengo gortasuna aizkora zertako erabili behar dan. Eta batez ere desberdin handia dago aragia edo egurra izan dein. Apustuko aizkorak lehen esan deten bezala karbonoa asko ze gehiago daukate. Ordun arriskua apuskatzeko handia eta gainea apustuko aizkorak meguk izaten dira. Baina kontu neuki behar da beste gauz batzuke bai, ura. Asko ikusten dute, ura grifotik hartu ura, eta jazta, ez. Ez da nahikoa. Hemen adibidez, azpian, da, ba, badu, ba, zikina dago, ikatza dago. Eta geho sekreto txikiak beti egoten ziran, batzuk eukitze zuten lurra, gatza, edo jaboia, eta beti geho sekreto txikiak danak eukitzen zuten. Horregatik, tenplatzekoan, herreroak eta ezean gustatzen inor onduan egotea. Ez. Hori ez un inork eakusten inorri. Adibidez, ba, etxe batian edo herrerotegian, ba, bosem edo zei edo zazpi balimazakan ezion dan ari erakusten. Ez, hoi beak egiten zuen, zaharrenak, nauziak egiten zuen tenpleak isilik. Eta erakustezkeotan zeme zaharren nahi erakustezion, beak jarraitzeko. Baina beste guzti di ezion erakusten. Oso kuriosoa da. Eta gertatu da kasuak ere bai, ba, aita oilda, eta semeak eta ez dute ikasi tenplatzen, ba ez dute jarraitzerik. Zeratik, hau da gauz oso simplea, baina oso beharrezkoa. Aizkora iten, forjatzen, bueno, bai, ikasi leikezu, kaldatzen, bai, baina inez ikasten duzu, ez da? Baina hau oso zaila da. Hau da, ba, urteak erakusten dute. Bai? Hau lan gogorra da, eta ordu asko egin behar da. Hau
o gustatzen zaizu, o bestela... Ne gertatu zitzan, nik soldaduzkatik etorri, 19 urtekin, presentatu zitzan, nik nire ikasketak egin nituen, eta lana sortu zen fabrika batean. Eta, bueno, kuriosoa da, zeratik lana iritsi zen, eta esanien etxean aita esanio naizu, behi da, lana lortu dut, eta, bueno, ba, ni oso guztua. Eta gio etxea junitzan ian, amak esan zian, bueno, eta, jo, eta baina aitak zein behar du. Ba, zu pensa, txikitatikan laguntzen, eta aizkora egiten baino gehiago, zan beste gauz guztik, bueno, aizkora prestatu, ferreteroa bisitatu, eta hori janik egiten nun, ez da? Eta hor dun, ba, bueno, urrungo unian, lanea ojoan itzan ean, esan nion, atia esan nion, haizu, erabakiet etxian gehatzea. Ez naiz lanea jungo, eta gaur arte. Niko hain 19 urte izango banitu eta esango baliek eta norbaitek, haizu, damutze zea, o jungo zinake fabrika batea, eta ez. Osea, berriro, hau hartuko nuke, baina egia esan gogorra da. Ordu asko egin behar dira hemen, gustatu egin behar da. Gaurko unian, ba, bueno, ba, 8 ordu lan egin, eta, bueno, igual gazteak nahi du denbo asko libre uki, bere gauzetako, ba, gu ja lanakin, ja, ba, bueno, behar gehiago, eta lanak ordu asko kentze digu gure bizitzan, baina behaiek pentsatzen dute, ba, nahi dutela, ba, beste gauz batzutako erabili. Orduan, ba, bueno, ba, ez da, ba, pena ematen du, ez egotea, inor, baina, bueno, hemen Euskal Herrin behintzat, ja, azkenekoa naiz. Orduan, ba, bueno, alde batetik egia esan, ba, pena da, ez dakit hau pixka galtzea, baina hortikan, ja, hemen dikan bizitzea, ba, ja, beste mundu bat da. Orduan, ba, bueno, guk jubilatu arte jarraituko deu, eta geho, ba, bueno, ba, ikusiko deu segertatzen den. Ez dakit, ez dago ezer esateik, zeatik, igual, ba, etortze zaizu bihar semea aizu, eta, ba, zurekin hemen ikasi nahi dut, eta hau jarraitu nahi dut, ba, bueno, ikusiko dugu. Ba, bixera. Bai, ba...